hemen elkartu gara 80 pertsona inguru, ba, euskaraz mintzatzeko, euskara kalera ateratzeko Barakaldora. Eguraldiak ez digu lagundu, beraz gelditu behar izan dugu tabernetan, baina hemen bertan 100 lagun inguru elkartu gara euskaraz mintzatzeko, eta helburua hori zen. Berbalagun guztiak talde ezberdinetan biltzen direnak, ba, haiek aurkitzea topaleku bat, beste balagun batzuk ezagutzeko, eta horrela ezagutzeko jende gehiago zeinarekin euskaraz egin dezaketen. Eta hori lortu dugu gaur, ezta? Hainbat berbalagun eto dira, hainbat taldetatik, eta horrela ezagutu dute jende gehiago Barakaldun bertan, eta badakite beste hiruzpalau lagun dauzkatela euskaraz egiteko berba Barakaldun, eta horrela euskaldun osarea porriki poliki ehuntzeko eta handitzen joateko.